Arratsaldeon gaur irailaren 29 asteazkena hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzi dituzten albiste nagusienak. Nafarroak pandemia aurreko ordutegi eta edukierak berreskuratu ditu. Urbasa eta Handia mehatxatzen dituen parke eolikoaren aurka 5.000 alegazio aurkeztu dituzten. Nafarroko gobernuak sexu eta genero aniztasunarekiko arreta hobetu du Iruñan LGTBI personei zuzendutako lokal berri baten bidez. Ia 100 personak parte hartu duten Nafarroko arrazakeriaren eta xenofobiaren aurkako planaren diagnostikoan. Euskera bideak euskararen bigarren plan estrategikoaren zirriborroa aurkeztu dien Nafarroko gobernuko departamentuei. Lurralde koexioak 482.000 euro inbertituko ditu Aranoko 116 biztanlei araztegi biologikoa eskaintzeko. Nafarroko gobernua egurra altueran erabiliz eraikuntza jasangarria sustatuko duen Egurald proiektua europearreko buru. Iruña ate joka kanpaina eginen da hirian adinekoen aukeratu gabeko bakardadearen aurkan. Coworkiz programak gune berri bat estrenatu du Agoizkaleko udal eraikinean, non zabalgunean programatzen diren jarduerak egine baitira. Urriaren 2an Nafarroko lehen mailako aizkora txapelketaren kanporaketa jokatuko da Lekunberrin. Baztango ualdea eta ekosistema ezagutzeko ibilaldia antolatu du talde ekosozialak. Fadoak entzuten zituen gizona antzerki emanaldia Berriozarko entzunaretoan urriak 2an arratsaldeko 8:00.